Hendaian, Antoan Dabari egoitzan egin genduen Monzoneri buruzko omenaldian egin genuen, enituen hitzak. Da hitzak izan ziren, hori zen azken aurreko batzarra, beraz laugarrena. Eta batzar hortan, PNV-tik zeuden beti 3 lagun, batzar guztietan ikusi nuen Azkarraga, gero oainean dagoena, baina, orduan PNV-en zegoena. Gero beste bila Pujana ere bai, bestiak aldatzen ziren, baina nik ikusi nuen beti Azkarrakin ondoroitzen naiz. Eta beraz, batzar hortan, musiko batzarrak izaten ziren, Bazkaldu ere bertan egiten genuen bertan, restaurantean. Eta eguerdi aldera izango zen, PNV-ko batek esaten du. No estamos dispuestos a caminar bajo las pistolas. Eta zutitu, eta 3 atera zijoazela, argala zutitu zen. Un momento, por favor. Eta hitz hauek grabatuta dizkiat, eta zer gaitik aktan ez diran azaltzen behar bada aktak egin zituena ez zuen, baina niri barruen gelditu zaitak. Un momento, por favor. Esa palabra ha sido pronunciada por primera vez por el representante del PNV. Todos ustedes son testigos de que aquí en ningún momento ha habido pistolas. Y todos ustedes son testigos de que lo que digo es cierto. Ahora bien, si para lograr un acuerdo es necesario un alto el fuego, o es una tregua, es algo que se puede pensar. Esto lo digo a nivel personal. Espero venir a la próxima reunión con algo menos personal. Claro, nik Hendaiako alkarte hartan, hau xedok, nik esan nuen guzia. Kasualidadea, ekitaldia bukatu zenean, jende artean negoan, beti bezala pulpoa bezala, jende artean beti galdute dutenok. Eta etortzen zetak gizon bat, eta esaten zetak, no sabía que tenías una memoria tan buena. ¿Quién después? Sí. Soy Castañeda. Fui yo el que dijo esas palabras. Beraz, esan zituenak zoriondu ninduan zuzen esan nuelako. Bueno, parte hartu ziketen, El Korok, Miren Txupurroik, aurkezpena egin ziken Jean Faguagak, Anaiarteko lehendakaria zuen, Anaiarteak antolatzen ziken hori, Miren Txupurroik, El Korok, aldekoak SB alde, bezala hane osalako, Azkarrakak, eta nik, behar bada batero bat ahazten diat. Eta batzar hortan azaldu zituan aktak. Miren Txupurroi oso garbia izan, nuken ez behira. Etorri naiz garai hartako aktakin, akta hauek eman zidan Monzonek, nik banekian, akta horiek bazilela, baina ikusteko nizkian, da batzekiat, da banekian, akta horiek behiratuak zirela Argala eta Monzonen gandik. Orduen aktak esan zidan, gordatzeko neuk uste nuen arte, da uste dut, hau aukera ona dela, dutan zama arintzeko. Beraz, aktak
zuen esku jartzen ditut. Da parte hartzaile guziei kopia bat banatu ziken. Beraz, ez zion bakarrik eman, anai hartzen dit. Han denak hartu zituen aktaren kopia bat.